Gaur etorri gara Jonikazen sortu zen etxera, jakinda bera izan zela giza eskubideen sortzaile bateriko bat, Baionan sortu egin zena eta Nobel saria irabazi zuena giza eskubideena. Beraz gaur etorri gara hona, justuki erraitera presoen eskubideak ez dira errespetatuak Frantziako kartzeletan, eta nahi duguna bai ala bai errespetatuak izan ditzatela. Beraz, alare ere okeratu duguna etortzea ere, deitzeko abenduaren 14ean denak Lanuzdenera joatea, jakinda hor aurkitzen diren presoak ere haien giza eskubideak ez dela errespetatzen eta denak joan bargarara hori defendatzea, haien giza eskubideak defendatzera eta eskatzea adibidez Ibon Fernandez Iradiren askatasuna, jakinda eritasun larria daukala eta ere 24 urte pasa dituen preso batek, senpertarra, Txistor Aranburu, eta orduan bere askatasuna, balditzeko askatasuna eskatu du, eta nahi genuke albezain laizter askatuak izan da ditzatela, eta hori, orduan ditzen dugu jendeari mobilizatzea eta Lanuzdenera joateak giza eskubideak errespetatuak izan dadin.